Aitor Servier. Ona Aitor zuretzat 2 puntuak. Usu gordetzen dugu, senditzen duguna. Gure artean dugu hori ezaguna, naiz hurbilean dugun maitea laguna, zailda adierazten usu maitasuna. Eta zunkitzeko zer behar da egin. Gutxik egin izan du ene ahalegin. Baditut bi begita ene bihotz gordin. Maitasunitz goxoak ditut nik atsegin. Horra orain Aitor, nahi duzun neurri eta doinuan 2 bertsuren osatzeko gaia. Atea etxi duzu, ez duzu sekulan unarat itzuli nahi. Atea etxi duzu, ez duzu sekulan unarat itzuli nahi. Torturapean eman dut, azkenik ene partea, gaur egun ez da erresa, euskal gazte izatea. Kolpatu egin ninduten, irainduz ze jotakea. Hori bakarrik nahi zuten, salatzea erratea. Hau alda konponbidea, hau ote dugu bakea. Dan bateko azetsi dut, komisaldegiko atea. Dan bateko azetsi dut, komisaldegiko atea. Komisaldegi barnean, ongi naute ezagutzen. Orduotan eriotza, hain hurbil eta urruntzen. Nik arro erraten nien, urdeak urdeak enai, nik arro erraten nien. Urdeak enaiz damutzen, baina hor aritzen ziren, kolpatzen eta beldurtzen. Nere lagunentzat nahi bat, badut gaurkoan hain zuzen, ea ez diren berriro neoizunarat itzultzen. Ea ez diren berriro neoizunarat itzultzen.